Kaixo artistak, gaur zatiketak zifra batekin egiten ikasiko dugu. Eta horretarako, truko bat gogoratu behar dugu, nola egiten ditugun biderketa taulak. Adibidez, kasu honetan, 8ko taula daukagu, ezta? Beraz, 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72 eta 80. Gogoratzen zarete? Hori oso garrantzitsua da, ondo egiteko. Gero, zenbaki hau, zati 8 egiteko, gogoratu, 3 zati 8 egin dezakegu? Ez, txikiagoa delako, orduan 33 hartuko dugu. 33 zati 8 behitu. 8, 16, 24, 32. Zenbat? 4, ezta? Beraz, 4 jartzen dugu, eta 4 bider 8 esan dugu, ezta? 32. Eta kenketa egingo dugu jarraitu ahal izateko. 3 ken 2, 1. Eta 3 ken 3, 0. Soberan gelditu zaigu, 1. Beraz, zenbaki hau falta zaigu. Jaisten dugu. 12 daukagu orain. 12 zati 8, 8, 16, pasatu gara orduan, 8, bat bakarrik, 1, eta 1 bider 8, 8. Bukatzeko zenbat da 12ken 8, gogoratzen zara, zenbat dago 8tik 12ra, 4, oso ondo. Baina 4 izango da, gelditzen zaigun ondarra. 322 zati 8, 41 da, eta 4 gelditzen da soberan. Nahi baduzu egiaztatu, egin dezakezue 41 bider 8, gehi 4, eta emango dizue 352. Egin dezagun beste bat. Hemen 5 daukagu, 5 zati 4, 1, ezta? 4 jartzen dugu, eta soberan gelditzen zaigu 1. 2 jaisten dugu, 12 zati 4, 4, 8, 12, 3. 3 bider 4, 12. Beraz, 12ken 12, 0. Orduan, bederatzi jaisten dugu, bederatzi zati 4, 4, 8, 12, pasata. Orduan 2. 4 bider 2, 8, bederatziken 8, 1, eta 1, gelditzen zaigu soberan. Ze moduz ulertzen duzu, Badazpada hauek ere egingo ditu. Bederatziken 8, 1, gelditzen zaigu horrela, jaisten dugu, 1 berriro, 8tik 11ra 3 dago, 2 jaisten dugu, 8, 16, 24, 32, eta 4 bider 8, 32, beraz, 0, soberan eta ematen du, barre bat, ezta? Eta bukatzeko 6. 6 zati 6, 1, gelditzen zaigu 0, jaisten dugu 3, eta hemen arazo bat daukagu. 3 ken 6 ezin dugu egin, ezta? Orduan 0 bat jarri behar dugu, eta horrengoa jaitsi. 35 zati 6, 6, 12, 18, 24, bai? 30, 36, pasatzen gara. Orduan 5. 5 bider 6, 30, eta zenbat geratzen da soberan, 5, egun da 5, eta 5 soberan. Ze moduz, horrela hobeto ulertzen duzue, saiatuko naiz hemen deskribapenean, zuei jolas baten bat jartzen, ea ulertzen duzuen. Beno, beste bideo batean, zatiketak 2 zifrekin ere, ikusiko dugu hemen izango duzue, beste bat arte.